Eskerrik asko zuri Olatz, QR-ak ere jarri ditu gainera nahi zuenak bidean, hartu zezan ez informazio hori guztia, eskuzabal asko gainera, denon jakintzarako, ezagutzarako. Ordu bat eta erdiak, ondorioan atala eritxe da zuen baimenarekin hemen jarriko naiz, gaurko jardunaldi oparo honen ostean, Eskola Hiztun 2029 jardunaldi honen ostean ondorioak ere ezarri behar izaten dira, eta hemen aritu naiz ni, ohar batzuk hartzen, islariak ari ziren bitartean, beraz, ondorioen atal honetan, aurkituko duzue kazetari xume batek bidean, eta improvisazio neurri batekin ere bai, aurkitu duena kanpoko ikusle bezala, neurri handi batean, eta aitortuko dizue zuen jakintzarik ere, hain sakonik bintzat ez duen, kazetari baten ikuspegitik. Begoña Pedrosa Eusko Jaurlaritzaren Hezkuntza Sailburuak ireki du gaurko jardunaldia, Eskola Hiztun 2029 jardunaldia, mezu baikorra eman digu sailburuak, euskara gehiago eta hobeto erabiltzea bilatzen baitu Euskal Eskola Sistemak, eta horretan egin du gainera 30 urtez lan Eskola Hiztun 2000 programarekin. Euskara eta euskal kulturaren transmisioa ardaz duen hezkuntza da. Euskaraz ikasi eta euskara erabiltzen duten hizkuntza aktiboak ezin nahi ditu, eskola barruan zein eskolaz kanpo, garai berrietan eta agertoki berrietan. Agertoki berrietan entzuten ere, gizarte anitzagoa eta eleanitzagoa daukagulako. 100 gora naziotasuneko pertsonak daude gurekin zorionez eta anitzakara hizkuntza, ohitura eta bizimoduetan. Dei egin digu sailburuak, une ilusionagarri honetan norbere zereginetan konprometitzera, euskara bazter guztietara bizi-bizi iritsi dadin, gazteentzat erreferente zaretenon eskutik. Eskola baita gunerik sendoena horretarako, eta hizkuntza inklusiorako tresna esan du. Lehenengo ponentzian, gazteleraz egin den ponentzia, Marina Masalle Komesek, filologo eta ikerlari kataluniarraik aipatu du, edo galdera bat izan du ardaz bere hitzaldian. Nola gainditu hizkuntzak sortutako desberdintasunak, nor iragiten dioten, nork pairatzen dituen aztertuz. Esan du hizkuntzak ez direla komunikatzeko tresna soilik, beste gauza asko ere badirela, botere harremanak sustatu ditzakete, nortasun soziala ere badela hizkuntza, eta baliabide bat ere bai, beste baliabide batzuk lortzeko zubi izan litekeena. Ez da komunikatzeko kodigo soila beraz. Zentzu horretan hizkuntza normalizazioak balio ematen dio hizkuntza gutxituari, eta bi emantzipazio sustatu behar ditu. Gure kasuan, Euskal Hiztunarena, esparru guztietan erabili ahal izan dezan, eta erdaldunarena ere bai, gerturatu dadin euskaraz gertatzen diren dinamika sozialetara. Hizkuntza ahalduntzek zerikusia du konfiantzarekin, tresna eskuratzearekin, eskubideen eta aukeren jabe egitearekin, bizitzako esparru guztietan segurtasunez eta aitortzaz aritzeko euskaraz. Hori bai, euskaldunek ere eskua luzatu behar diete hiztun berriei desberdinak izanagatik ere aitortzeko eurak ere hiztun, euskal hiztun kasu honetan direla. Eta euskararen ahalduntzerako zer? Erronka da bakoitza dagoen posiziotik norberak erabilera areagotzea, helburu progresioak jarri behar dira beraz, esan du Masallek, dagoeneko existitzen diren espazioetan, zein espazio berriak sortuz. Loturak sustatu behar dira, hiztun perfil desberdinen artean, helburu komunak izan behar dituzte hauek, emozio positiboetatik eraikitzen direnak. Eta hiztun berriei, esan bezala, aitortza sortzaile. Irakaslei berriz, ikasleak ahalduntzeko eske egin die, Marina Masallerrek, euskararen erabilera sustatzeko espazio seguruak sorditzatela, eta kontuan izateko lehenengo eguna zein garrantzitsua den. Hor ezarri baitaiteke betirako harreman hizkuntza. Gainera, jolasa garrantzitsua da, ahozkotasuna sustatzea erronken bidez jolastu, eta elkar harremantzea sustatu behar da berdinen artean beti ere. Hitzaldi honek, jende artean piztu du iritzi trukea ere, aipatu esperientziak dagoeneko probatu direlako gure sisteman, hala esan da, aipatu da, zenbait personengan dauden mugak haustearen beharra, eta beste lekuetatik, euskarara batzen ari diren ikasleen aurrean, paternalismorik ez, eta buenismorik ez, esan da, ikasleen zein euskararen kaltean datorrelako. Bigarren ponentzia, irakasle eta aisialdi hezitzaileak euskararen gaurrengo biziberritzean, Beñat Garaio izan da, hizlari soziolinguistikan doktorea bera, Urrutiko Hezkuntzako Euskal Institutuko irakaslea. Hitzaldi positiboa egin du. Zein da irakasleen papera gizartean eta hezkuntzan? Hori galdetu du. Eta esan du, bizipen pertsonalak daudela eta eragin egiten digutela irakatsi behar dugun edukia irakasteko prozesu horretan. Baldintzatuak daude zaudete irakasleak, norberak geure motxila daukagulako, eta horrekin zabaldu du berrikitarako tarte gainera zuen artean Beñatek. Ikuspegi positibo ekarri du, euskararen ibilbide
arrakastatsuaz eta 80. hamarkadara begira jarri da azkenengo 55 urte hauetako bilakaeraren bila, eta datu pare bat eman ditu, 10 eta 24 urte arteko gazten artean ezagutza ehuneko 20-tik 70-era igo dela, irakasleen artean euskaraz irakasteko gaitasun aldiz ehuneko 5-tik 80-era azkenengo 55 urtean, eta hiztunak Euskal Autonomia Erkidegoan zenbat gehiago dira? 260.000 hiztun gehiago ditu euskarak. Hain ezkorrak ez genuke izan behar, gaineratu du Garaiok. 2 ikastetxe segregaturen azterketare egin du, oso anitzak diren ikastetxeak esan du, eta irakasleen eskolarekiko atxikimenduak motivazioa areagotzen duela aurkitu du, norbere ekarpenaren garrantzian gehiago sinesten dutelako, eta lanera pozik doazelako zentzu horretan. Zein hizkuntza jarrerak daukate irakasleek, zein hizkuntza jarrera dauzkate irakasleek hain ingurune anitzean? Mundu anitza begien biztan daukaten honetan irakasle horiek ikusten duten hori ikusita, euskararen balioa azpimarratu egiten dute. Txomin Ipurdin ipuina ere zientziara eta bere tesira ekarri du, erakusteko ikasleak gai direla ipuina kontatzeko euren adinari dagokion euskara maila eskuratzen dutelako, eta era berean irakasleen hizkuntza transmititzeko gaitasuna erakusten du horrek, ipuinaren adibideak, eskola delako haur hauentzat euskararekin harremantzeko leku bakarra. Aurretik sailburuak ere azpimarratu den bezala leku nagusia esan du sailburuak. Harria eginda irabazi egin dit, hori ere gertatu da. Eta irakasleen paperari buruz aritu da ondoren. Eskola topalekoa dela esan du, espazio horrek erantzukizuna duela, leku bakarra delako, beste bain ere, askonentzat euskaraz aritzeko eta eragile guztien aktibazio eta saretzea behar dela. Zelanda berriari begira jarreta, Aotearoan izandako esperientziaren inguruan, zer ikasi du Beñat Garaiok, besteak beste, 3 urte irauten duen barretegi bateko esperientzia dela kontatu digu, erabat eraldatzailea bizitzen duten entzat, hizkuntza batean murgildu, eraldatzeko, kultura ulertzeko modu gisa, mundu zabal baterako giltza dela ulertzen dute Zelanda berriko komunitate hauetan, etxeko elkarrizketak ingelesez ez egiteraino, arbasoek ere uler ditzaten. Eta orain arte, egindakoak balio duela sinistu behar dela dio gizarte eraldatu eta birkokatu behar dugula, gizartean eraldatu eta birkokatu behar dugulako bakoitzak, bere esparrutik, alea jarriz, eta eskolaren eta irakasleen ardura dela egoerara egokitzea ere. 3. ponentzia, kultura artekotasuna bizitzea irakasleen prestakuntzaren beharra handi bat, Andrea Perales Fernández de Gamboa eta Maria Orkasitas Islari, galdera interesgarrekin abiatu dute hitzaldia, zerk egiten du norbait hemengo galdetu digu Andreak, eta galdera egiteak berak esan digu Andreak islatzen duela, aniztasunaren kontzientzia handirik ez dagoela oraindik ere gure artean. Eta beste galdera bat ere egin du, zer da kultura artekotasuna? Zaila dela erantzuteko esan digu, garaiaren konplexutasunaren isla dela kultura aniztasunak ez duela zertan ekarri berekin kultura artekotasuna. Beste kontzeptu bat buruzera aritu da, bestetasuna, gure kulturatik behiratzen dugulako bestea ere, baina izeber kulturalean eta irudian erakutsi digu erraz ikusten dena ehuneko 10 baino ez dela eta aldiz urpean gelditzen hori ehuneko 80 hor badagoela aldagai asko. Alemaniara joan zen bilotar baten, biluko familia baten adibidea ere ekarri digu, bakoitzak desberdin interpretatzen duela euskalduntasuna ulertzeko ere, eta kulturartekotasunak berdintasun eraginkorra eskatzen digula, esan digu, aurrera egin nahi badugu, eta eskola izango dela bizikidetzaren ikaskuntzarako eta topaketarako gunea. Proiektu kulturala dela, baina kultura transmisioan kontuz, estereotipokin, folklorizazioarekin eta mendebaldeko nagusitasunarekin eta proiektu etiko bat ere badela. Maria Orkasitasek aldiz, 2 kontzeptu azpimarratzeko nagusik, batetik kulturalki jasangarri diren pedagogiak aipatu ditu, ikasleen hizkuntza, kultura eta alfabetatza aniztasuna errespetatuz, eta 4 helburu zehatzekin, etorri da, ikasle erdigune, ikasleen hizkuntza eta kultura testuingurua errespetatu, eta zubiak eraiki behar direla, eskola, familia eta komunitatearen artean. Pedagogia eleaniztuna ere aipatu du, nola erabili klasean ditugun hizkuntza guztiak eta ez bakarrik nagusiak, hori izan da bereizketa gaia, denak direlako baliozko esan digu, hizkuntza antsitatea jeisteko, ulermen sakonagoa lortzeko, inklusioa bultzatzeko eta motivazioa areagotzeko besteak beste, eta ulertu behar da, zer bilatzen duen eleaniztunak, hizkuntza desberdinekin, espontaneoki, persona desberdinekin arituta, eta hor translanguagearen kontzeptua ekarri du. Ondoren, praktika honetara, egokietara, esperientzietara joan gara, 3 ezagutu ditu, ondo dakizuen bezala lehenengoa Aisia Salburuan, auzua hiztunbila egitasmoa, eta
Nuria Amabizkak argazki egin digu, sailburu auzo Gaztea dela. Hemen Gasteizen, Euskalduna biztanlegoaren 70% direla, baina batuko bagenizkie gainera euskara ulertzen dutenak 20% gehiago direla, 10-9 beraz euskara ulertzeko gaitasuna badula Salburun, eta han 3 eskola daudela, Arantzabela, Salburu eta Errekaberri, eta lan egiteko gogo eta borondate itzela. Gizarte etxen paperere ulertu dela Gasteizko kontestu honetan esan digu, Gasteizen komunitatean kohesio handia eragiten dutela gizarte etxeek, kirol eta kultur ekintza anitzak antolatzen dituztela, eta argi daukatela aisialdiak hizkuntza normalizatzen lagundu behar duela, hor estrategia batek egon behar duela. Patrizia Galdiz, Arantzabela ikastolan egin zuten diagnostikoa aipatu digu, eskolaz kanpoko zein ekintzetan parte hartzen zuten, zein arte ez duten ikasleekin. Ikasleen 10-8 hartzen du parte eskolaz kanpoko ekintzetan, Ingeles Akademien indarra auzoan esanguratsua dela esan digu, eta galdera hortik, eta euskarak hutsunere bat aldu, zentzu horretan, eta kirolaren garrantzia. Baina kirol hori nola gertatzen da, nola egiten da, ez? Begiraleak euskaraz aritzen ote dira, galdera utzi du. Ikastetxeak, udala eta eragile pribatuak daudela Salburuko auzoan, baina euskararen presentzia oso desberdina dela. Ikastetxeek edo udalak antolatutako ekintzetan 73% bueltako dela euskararen presentzia, eta aldiz eragile pribatuek, ekimen pribatu 33%koa baino ez. Mikelek zuzendariak auzoari egin dioten ekarpena integrala dela aipatu du, batzuten zailtasuna aurkitu baldin badituzte ere eragile desberdinen artean uztartze lan horretan. Eta Asierrek guraso elkarteko kide bezala aipatu du eskolak bakarrik ezin duela euskaldundu, eta euren guraso elkartetik eskolatik auzora zabaldu dutela euskalduntzeko ekimena, eta alderantzizko bidean ere auzoak dituen baliabideak aprobetxatu dituztela euskararentzat eremuak zabaltzeko. Eta oso interesgarri den aipu bat ere egin du, edo kontu bat esan du, eta da hori da, auzo berri batean hutsik dauden espazioak daudela, kirol ekimen eta kulturalak esaterako. Espazio horiek bete egiten dira, baina lehenengo nor iritsi espazio horiek betetzera, zerbait antolatzera, ekimen bat antolatzera, hark erabakitzen duela nola egin. Eta espazio horiek modu naturalean euskaratik betetzea hori estrategikoa dela halako auzo batean. Bigarren esperientzia, UEMak eta Lekeitioko ikastolak, azko ikastola ekarri digutena, abiapuntua azken urteetan udalerri eskualdunetan gertatzen ari diren aldaketak dira, Espainiar Estatutik kanpo datozen lagun asko datoz, eta horrek euskararen osasunean eragin dezaken, nahiz eta hau ez den faktore bakarra, etorre hori nahiz eta ez den faktore bakarra euskararen osasunean eragiten duela aipatu dute, eta proiektu honek 3 helburu dituela, batetik euskaraz bizi ahal izatea, euskaraz komunikazioa bermatzea eta kulturartekotasuna eraiki eta denen parte hartzea sustatzea, eskolan zein baita herriko bizimoduan ere. Horretarako eragileek marko bat partekatu dute lehenengo, non euskara beti ardaz den, guraso guztiak elkarrekin, elkar hartuta doazen, etxeko hizkuntzari balioa ematen zaion, elkarrekikotasuna eta euskara zubi izatea aintzateziz, eta sekula ez oztopo moduan ikusiz euskara, batzen gaituen zerbait delako. Praktikara jauzia dator ondoren, itzulpenak eta horretarako aplikazioa jarri dituzte esaterako praktikan, familien arteko harremana sustatzeko ekimenak egin dituzte, eta kultura artekotasuna eta hizkuntza aniztasuna sustatzeko ekimenak ere bai. Eta Jonek, Lekeitioko kasu konkretuaz esan du, Lekeition espazioak badituela euskarak, arnasunea den neurrian, erdaldune etorrera errealitate bat dela, eta denon nahia dagoela Lekeitio kohesionatu bati eusteko, eta hortik zuzendariak, ikastolako zuzendariak Ibonek, balio handia eman dio UEMarekin egindako lankidetza horri, abiapuntua esan du formazioa izan dela, edo taldeak formatzea, bai irakasle zein gurasoak ere, eta Maialenek aurretik aipatutako marko komunaren jabe egin dituzte bi talde hauek, ezta? Hasteko kontzientzia sortu, denak Lekeitiar direla aitortzeko, eta ondoren elkarrizketa aberatsak izan dituztela, jatorriz bertako zein kanpotik etorri direnen artean, elkar ulertzeko bideak eta zubiak eraikitzeak gako izan da, sentsibilizazio ariketen eskutik esan du, eta besteak beste Telegrameko aplikazioaren erabilera aipatu du, gazteleratik pasagabe, beste hizkuntzetako hiztunen artean komunikatzeko, euskaratik beste hizkuntzetara, baina gaztelania tartean jarri gabe. Eus familia programan parte hartzeko deia ere egin du Ibonek amaieran. Eta hirugarren praktika ona edo esperientzia Olatz Aranguneren eskutik etorri da, mugalariak izaten jarraitzen du izena, eta bere esperientzia propioa kontatu digu Olatzek, Tokiala ikastolan izandako esperientzia, mugak izan dira azterlan horren muina, mugak esan du beti gainditu izan ditugu zailtasunak direla, baita dantzarako ere, eta Izpurutxoko adibideari jarri du, egoki asko. Ikasle batek Frantziatik zetorrela esan izanak, hausnarketa ere egin zion Olatzi, Hendaia,
Ipar Euskal Herria, baina Frantziar estatua aldi berean kilometro eskasera zegoelako. Eta uneko sormen lanak hartu zituen, esaterako muga hori islatzen zutelako moduren batean edo bestean, argazkia, filmeak aipatu dizkigu, eta helburu izan du bere lan honetan, euskal dimentsioari dagokion proiektu bat egitea, muga zer den ulertuz, egunerokoan zer eragin, mugaren bilakara zein den, migrazio mugimenduak ezagutzeko tresna moduan, eta euskarari eta identitateari dagokionez, mugak nola eragiten digun ikusaraztea. Horiek izan zituen bere helburuak, hori guztia, bukaeran aipatu dugun bezala, konpetentzia anitzak garatuz. Eta hauxe da, gutxi gora bera, eta esan bezala kanpotik begiratzen duen baten begietatik behintzat, kazetari baten begietatik gaurko jardunaldi honek eman duen... Balio bezate behintzat ez, hausnarketa hauek ere, eta gaur aipatu diren guztiek, abiapuntu moduan, zuen egunerokoan lagungarri. Tira, seguru nago, askotan, zuen zereginetan, magia egin behar izan duzuen sensazioa izan duzuela, ez? Antzekotasun handia dauka zuen lana magiarekin egia esan, ez? Gazteekin lan egiteak hori dauka, sormena landu behar dela batetik, irudimen erabili, ilusioa piztu eurengan, zuengana erakartzeko pentsatzen dut, eta askotan ahozabalik usteko beharra ere sentituko duzue, kasu honetan, euskarak zabaltze izkien ateekin, ahozabalik uste izango litzateke gazte horiek, ezta? Magia egiten duzu, hortaz, jarrain aurkeztuko dizuena, iaia kuadrilakoa duzuela ere esan genezake. Fenomeno hau, mago hau, txikitatik dabil denok ahozabalik usten, haitxitxe kartekin magia egiten ikusi zuenetik. Ez da Euskal Herrian bazterrik egia esan, bere magiarekin zapaldu ez duenik. Eta gainera, euskaraz aritzen da, eta horrek ere badu bere garrantzia, Getxoko argia ereiten euskaraz ari ere eman zioten, hori zela eta iaz. Esan dizuet, zuen kuadrilakoa dela, ezaguna izango zaizue, zuekin guztiokin, Tormagoa!